Egunon danori, egunon familia eta ikasle guztioi. Bideo honetan, ikasturte hasierako bideo honetan, hiruzpalau mezu luzatzeko erabili nahiko neuke. Alde batetik, adierazi zelako lasaitasuna gazazten dugun ikasturte barri hau, behin pandemia alde batera itxita uste dugu ikasleentzat behintzat ikasturte atseginago, lasaiago bat izango dala ikastola barruan bizi duguzan ordu guzti honetan izango dugun bizitza, eta horrek postu egiten gaitu, ikasturte arruntago bat izango dalakoan gagoz, da horrela izatea espero dugu. Beste alde batetik, pozik, pandemiak alde batera ixtera derrigortu gaituen gai batzuk berreskuratu daikegu zalako. Ate irekiak eta familiakaz harremanak apur bat hurbildu edo sakondu eta pandemiaren neurriak alde batera itxita, lehen genduzan hainbat ekintza berreskuratu ahal izango duguzala uste dugu. Beraz, ikasturte arruntago baten aurrean gagozala uste dugu. Ikusten duzue aurten be, ni nagoan lekuan, obra anitz egin direla, aurtengo ikasturtea batez be jolasketetan edo jolasketen hobekuntzan oinarritu izan da, bai jolasketa ordurako, heziketa fisikorako, edo kirola egiten daben ikasleentzat, espazio egokiagoak eta txukunagoak izatean alegin bat egin dugu, eta horrek be uste dugu lagunduko gaituela egunerokotasunean elkarbizitza hobeago bat izaten. Da beste barik, ikasturte on bat eduki daigula, batez be ikasleentzat, ikasturte goxo, lasai, emankor bat izan daitela desiatzen dutzuet. Ondo izan.